Hiriak gauza askoren multzoa dira. Memoriak, nahiak, hizkuntza baten zeinuak. Ekonomiaren historia azaltzen duten liburuek dioten moduan, trukelekuak dira, baina truke hauek ez dira merkantziak bakarrik. Hitz, desio, oroitzapenen trukeak ere badira. Italo Calvinoren hitzak dira hauek, hiri ikusezinak. Santa Teresa komentua Donostiako Urgul magalean dagoen eraikina da. Elbira Zipitria andereñoa zenaren kalean kokatua dago, eta alde zarretik paseoan ibili bazara, behin baino gehiagotan pasako zinen bere aurretik. Akaso, konstiente izan gabe. Santa Maria Elizaren ondoan dagoen etxe hau, Karmelita kongregazioaren bizitoki izan zen 4 mendez. Lehengo urteko, maiatzer arte, belaunaldi berritze faltagatik mojek beste lekuetara mugitu behar izan zutelarik. Mila 1988an, eraikinaren parte bat Gipuzkoako Foru Aldundiari eman zioten, eta 2019 ez geroztik, Euskadiko Arkitektura Institutuak bertan du bere egoitza. Horregatik, kasualitatea ez, baina bai kausalitatea medio, abendutik eta apirila arte, 3 hiri erakusketa bisitagarri dugu bertan. 30 argazkiek eskua ematen digute, eta bidai interesgarri zein original bati eusteko gonbitea luzatzen digute. Euskal Autonomia Erkidegoko 3 hiriak dira protagonista, Donostia, Gasteiz eta Bilbo. Argazki hauek kultura arloko zenbait artista eta idazlei helarazi zaizkie, eta eurek bueltan, bakoitzarekin lotura eginez, eskuz idatzitako postalak bidali dituzte, egokitu zaien hiriaren inguruko iruzkin batekin. Diziplina anitzak batzen dituen erakusketa honek, Jon Kazenabe, Aitor Ortiz eta Oskar Alegria argazkilarien lanak jasotzen ditu. Beti ere turismo postalek erakusten diguten irudi horretatik ihes eginez. Oskar Alegria berak kontrapostala kontzeptu erabiltzen du. Bai, normalian postalak, eta hori erraten da modu despektibo batean, ari postal bat da. Postal da tipikoena, ez? Monumento, denok bizitatzen duguna. Baina kasu honetan nik uste dut harrapatzen, saiatu garela izan da kontrapostala, ez? Agian, hirietan galdurik dagoen izkina bat edo detaile txiki bat, baina oso esanguratsua. Eta horretarako, dio Jon Kazenabek, beharrezkoa da hiriari beste begi batzuekin erreparatzea. Enkarguak eman dit aukera nire hiria beste begiekin ikusteko. Esan bezala nik normalean etxetik kanpo egiten dut lan eta zoragarria da holako enkargo bat jasotzea, ze arkitekturaren bidez zure hiria pentsatzen dezunean referentzia klaroak sortzen dira, ez? Kursal eraikina adibidez. Saiatu naiz ikuspuntu hortatik ateratzen eta pasio luzeak ematen pentsatzen gure herri hori nola dagon eraikita. Eta historian zehar, ze eraikin edo eraikitzeko mota ezberdin horiek markatu gaituzten. Norabide anitzeko elkarrizketa bat sortu da non argazkiek Bernardo Atxaga, Maialen Lujanbio, Ruper Ordorika, Ester Ferrer, Rafael Lemoneo, Carmele Jaio, Pedro Miguel Etxenike edota Arkaizkanoren erantzunak jaso dituzten besteak beste. Literatura, musika, arkitektura, artea eta zientzia munduaren erreferenteek hiri arkitekturaren inguruko hausnarketa egin dute. Egun munduko hiri askotan ematen ari den homogeneizazio horri aurre eginez. Eta irratiak ematen badigu irudiak sortzeko aukera, hori hitzen bidez lortzen da. Beraz, hitzen bidez saiatuko gara, entzulei postal horiek ikustarazten.
Maialen Lujanbio bertsolariak audio. Gorantz ez errez. Gorantz auskalo. Gorantz agian. Gorantz ez jakin. Gorantz argia. Bitartean hemen, mundualdian, bizitzari eusten atzaparrekin. Berantz zainekin, berantz agian. Berantz ez jakin, berantz auskalo. Berantz ez errez. Miren Arzaius, historiagilea. Jainkosa zuri hauek Robert Gravesen liburua ekarri didate gogora. Eta harekin Grezia eta bere mitologia. Eta Mari eta gurea. Zer kontatuko zioken Max Weberrek bere amari gure hirian, gure hiri indartsu eta aldatuan, jainkosa zuriak ere ikusi izan balitu? Ideiak gereziak bezala, bata bestearen atzetik datuzela esaten zenigun. Non bukatuko dugun edo nora eramango gaituzten jakin gabe. Nireek ibai horren aurrean dagoen zure gereziondoaren atzera eramaten haute beti. Eta postal bana nahi genuen ez, Karmele Jaio idazlearen 3. hau ere erakutsiko dizuegu. Azken aldian ez dugu hainbeste hegazkin entzuten hemendik. Agian, azkenean erabaki duzue etzuela merezi abiedura horretan bizitzea. Zorionak, aspaldi esan nahi genizuen ez dela ona zeruari begira egoteko astirik gabe bizitzea. Bizitzaren erritmoa ez dela hegazkinarena, ez dela hegazkinena, odeiena baizik. Eta guzti honen inguruan solasteko, Jose Angel Medina Murua dugu gurekin. Euskadiko Arkitektura Institutuko zuzendaria hain zuzen ere. Institutuaren helburua arkitektura herritarrei hurbiltzea da. Eremu horrekiko gustua sozialki sortzea zentzu zabalean gainera, kultura eta herritar gozamen gisa ulertuta. Jose Angel Medina Murua 2000. Urtean arkitekturan graduatu zen karrera amaierako Schindler sariarekin. Eta 2005 amaituko zuen doktoretza Nafarroako Unibertsitatean, non bere arkitektura eskolako proiektu departamentuari lotuta egon zen. Bere tesia Espainiako 1930ko hamarkadako mugimendu modernoaren garapenean zentratu zen. Honen emaitzak nazioarteko argitalpen eta kongresu ugaritan zabaldu zirelarik. Mexikoko, New Yorkeko eta Zuricheko unibertsitateetan hitzaldiak eman ditu. Eta egun Nafarroako Unibertsitateko arkitektura masterran irakasle lanetan dabil. Europako arkitektura historiagileen sarea erakundeko gobernu batzordeko kidea da 2016tik eta bere ikerketa eta erakaskuntza lanari Medina eta Murua arkitektura estudioko praktika profesionala gehitu zaio. Lan horrek hainbat aintzatespen eta argitalpen berezi izan dituelarik. Arratsaldeon. Eta ongi etorri. Arratsaldeon, eta mila esker gonbidapena eta aurkezpena. Galetu diogu, Jose Angel edo Josean eta lehen kontatu digu. Bueno, Jose Angel amak edo ez dakit inor gehiago deitzen didan, eta... Amak eta itxe asarre da hona. Asarra daudena, bueno, orduan Guk Josean, ez da? Ondo. Bueno, konfinazioak eta pandemia garaiak mugikortasun murrizketengatik eta gure hiriak, herriak, auzoak, hobeto ezagutzera eta beste ikuspuntu batetik, ez? Gozatzera eraman digu. Hiritar zein herritarrentzat euren aberresteko momentu aproposa dela esan dezakegu? Bai, segurazki zea pandemiak inoiz baino gehiago egin du arkitekturari begirada laguntzeko, hiriari dago degun begiradare pixkat hobeto pentsatzeko, eta denok ikusi degunez arazo asko dauzke, baina beste alde honetatik ni uste aukera politxa da gure hiria ber pentsatzeko.
Erakusketa hau aurrera eramateko garaian behar bat identifikatu duzue. Besteak beste, hiri bakoitzak duen pertsonalitatea balioan jarri nahi izan duzue. Lehenago aipatu dugun homogenizazio horren aurrean aldarrikapen bat eginez. Bai, hori da, abia puntua hortik agertu zen. Esposizioa Santos Bregaña diseinadorekin montatu genuen, eta lehenengo hausnarketa hori izan zen. Zergaitik, geroz eta gehiago, hiri kontemporaneoa, tamalez berdinak ematen dute, ezta? Badaitu balako Inditex fenomenoa, Guggenheim fenomenotik Inditex fenomenara pasagera azkarregi, eta tamalez sortatzen da alako homogeneizazio hau, ezta? Eta hortik aparte hasi ginen esanez, zein izango litzateke gure hirien irudi hori, zerk egiten du gure hiria ezberdina, edo posible alda irudi hori, ezberdintasun irudi hori. Irudiaren gakoare bazuen ze aintzinako analisia egiteko aukera, baino baita etorkizunekoa ere bai, ez? Etorkizuneko hiria irudikatzeko aukera hori. Eta orduan, 19. mendeko Instagram edo fenomenoa aztertzen, hau da, postalen fenomenoa, dakizuenez argazki industria 19. mendeko fenomenoa izugarria dela, eta fenomeno horrekin postalak nun nahi joateko aukera hori ematen zuten, ezta? Eta orduan, bazeon gauz hori, zein da gure hiritako postala, eta gaur egungo postal hori zein izango litzateke. Gero horri ere, gehitu genion, hiria konstrukzio kolektibo bat dela. Eta ez genuen egin nahi alako esposizion de autor, edo horrelako bakizue, horrelako oso bideratuta zegoen erakusketa bat. Eta postalaren asuntoa laguntzen zigun, hasierako 30 autore horietan hasteko aukera, baino gero ere bisitari bakoitzak bere postala aukera dezaken puntu hori, ezta? Aukeratu eta hiriari buruzko beste hausnarketa bota. Eta eta horren inguruan gure hirien irudi horri buruzko erreflexio txiki bat, bai. Hausnarketa hortan badago tartea, argazkilarik egindako lanean, hainbat pertsonek, aipatu dugu ez letretatik bakarrik, zientziaren mundutik, arkitekturatik, eta egindako testuetan, bizitzak erdigunean jartzeko. Hori izan da gure saioan ere maiz aipatu dugun gaietako bat, ez hemen aritu gara Jane Jacobsen inguruan, edo aritu gara Zaida Mushi, Ana Puccianer, Oian Ruizen inguruan, han elizek ekartzen dizkigulako, tarteka horrelako emakume arkitektak, eta erakusketak izan du hortatik ere, ez? Espazioak deskubritzeko, bizi ditugun, zapaltzen ditugun, eta ez ditugun hiri horiek berrikasteko eta berrikusteko, ezta? Bai, ni usteet, Oskar Elegrian kortean pixkat komentatu du, ezta? Normalean eta askotan, hiriei buruzko begirada hau komerzializatu bezala eginda, edo badao halako etekin komertzial bat ateratzeko fobia bat, ez? Bilbao efektuarekin zerikusia handia du horrek, baino fenomeno kontemporaneo bat da. Eta, askotan eramaten digun tokira, horte izaten da, estereotipora, simplifikaziora, eta bar. Eta gero ere, hiria beti begirada tekniko batetik begiratzeko halako baita obsesio bat, ez? Badirudi batzutan, ez dakit nola esan, Fosterrek edo Moneo bakarrik izan dezaketela nola izan behar duen gure hiria. Esposizioa alde horretatik, aukera eman nahi zuen beste ahots asko, populismo merke batetan sartu gabe, baino eraberen, jende guztiari aukera ematen begirada hori beste ikuspuntu bat azaltzeko, za? Hiru hiri erakusketak gauza asko ahalbidetzen ditu. Tartean, hiriari poesia jartzea askotan hiria izango zen, poesiaren inspirazio iturri. Eta kasu honetan,
izan da bereziki argazkiaren bidez, begirada berrien bidez, eta guk noski postaloien atzekaldeak bete dituztenetako batzuk ere izan nahi genituen gure saioan eta eurekin ere aritu. Telefonaren bestaldean dugu, Ricardo Arregi olerkaria. Ricardo, arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Bueno, ari gara hemen hitz egiten arkitekturaz, hirigintzaz, poesiaz ere, hiruhiri erakusketa honek badu asko poetikatik. Sortze prozesuari dagokionez, zuei egokitu zaizue irudi bati postalaren mezua edo esleitzea, olerkiekin irudiak sortu daitezke hitzekin, baina kasu honetan ia kontrako egin duzu irudiekin hitzak sortu. Nolako izan da sorkuntza prozesu hori edo iraulketa hori? Bueno, Oskar Alegriak bidali zizkidan postal sorta bat, berak egindako argazkiena, eta bat aukeratu nuen. Aukera zabala zan, eta bazen gauza asko aukeratzeko argazkien artean, eta nik aukeratu nuen bat, igual arkitekturarekin zer ikusi zuzena ez duena, zeria zuaitzak eta zeruak, baina agian bai hirigintzarekin. Eta, bueno, nik idatzitako gauza batzuek etorrizten zidan gogora, argazki hori ikustean, parkeak eta Gasteiz bera eta horrela atera zen gauza. Bai. Argazkilariek aipatu dute, Ricardo, Kazenabek, Alegriak edo Perezek, Euskadiko Arkitektura Institutotik jasotako enkargu honek eman diela aukera hiriei beste begirada batetik erreparatzeko. Zuei postalen bidez ere idazteak eman dizue aukera hori? Hiriak berrikasi, berrikusi eta begirada berri hori lantzeko edo? Bueno, niri eman dit aukera gustatzen zaidan gai bat berriro ere ukitzeko, gustatzen zaidan gai bati buruz berriro ere idazteko. Gasteiz hiri bezala niri asko gustatzen zait, gai bezala, poesian, eta nire liburuetan asko agertzen da Gasteiz, gauza batzuk eta kaleak edo edifizioak edo zeruak edo urtaroak. Bestaldetik niri bereziki gustatzen zaizkit parkeak, ezain beste mendia eta mendia eta gauza naturalak eta baina parkeak hiria nola hiriak hartzen duen natura parkeen bidez bere baitan, hori gai hori edo kontzeptu hori asko interesatzen zait, eta orduan aukeratu nuen argazkia ikusi nuen hori bazegoela lotura egin ahal nuela nik aspaldian edo ez gain aspaldian idatzitako beste gauzekin eta bueno, erraza iruditu zitzaidan gauza idaztea, postala idaztea. Nik, postalen elkartukea beti baten dut aditzera aurretikan ere egon direla beste postal batzuk, historiotxo bat sortuz, hau dela nik idatzi behar dizudan 3. postala, eta orduan, sortzen da iraganarekin lotura bat, ez? Nik idatzitako postalean jartzen dut, hau dela idazten dizudan 3. eta, zer gertatu den aurreko biekin, eta. Ez dakite, Ricardo, behar bezala abitsatu dizugun, baina nahi genuen zure postala irakurtzea zeki testua zurekin duzun? Momentu batu, bai. Ricardo Arregi da, aipatu ditugun postal horietako bat, sortu duena, lehen ere aipatu dugu, baina hiri bakoitzak argazkilari bat izan du, Oskar Alegria, okerrezpanaiz Josean Gasteizen izan dugu, Aitor Ortiz izan da Bilbon aritu dena, eta Jon Kazenabe Donostian, eta hiri bakoitzeko argazkiekin, bertako edo hiri horrekin lotura duten, zeten denak ez dira bertakoak, hainbat esan dugu, zientzialari, idazle, kazetari, arkitektura giroko jendea, eta utziko ditugun lanbide edo gauzak izan dira hortartean, eta eurek postaloiei atzekalde hori sortu diete, edo argazki hori postal bihurtu dute. Ez dakit, Ricardo, hortxe duzun dagoeneko testua zurekin? Bai, postalean argazkian ikusten dena da emagun norbait etzanda dagoela eta ikusten duela gorantz, begiratzen duela gorantz, eta ikusten ditu zuaitzak zeruaren kontra.
negua edo dela esango nuke, ez baitzek ez dute osto askorik, agian udaberri hasieran, eta zerua nahiko urdin dago. Orduan da, nolabait baten batek etzanda egongo balitz bezala gora begira, zerura begira. Lekua da Florida ondotik, edo Floridatik bertatik Armentiaran zateratzen da paseoaren hasiera, senda, deiturikoa, paseo dela senda, ez zen. Eta nik hause idatzen nuen atzean. Oso aspaldian esan nizun, iluna barra zela unerik ikusgarriena Gasteizera etortzeko, ni bisitatzeko, baina etzinen etorri. Hori baina askoz lehenago parkeak goraipatu izkizun. Parkeak eta irakurleak, zereka kosto, desirak horri. Baina etzinen etorri. Hirugarrenez saiatuko naiz, denen aurrean lotxarik gabe. Zeru parkeak berriro ere liburu grinak. Zatoz nirekin paseatzea. Kezkak albo batera utzirik, gora begira jarriko gara, zeru horretan irakurtzeko, zuaitzek guri idatzitako amodio poema guztiak. Ricardo Arregi, eskertzen dizugu gurekin aritzeko tartetxo hartu izana eta zorionak Iruiri izeneko erakusketa horren parte izateagatik, benetan ederra egin duzuen lana eta entzuleari ere gomendatu behar diogu oraindik denbora badu, Donostian dagoen erakusketa hori gozatzeko. Eskerrik asko, Ricardo, gero arte. Bai, zuei. Asko gustatu zait Ricardo Arregik, ez? Nola jarri duen balioan parkeen lekua, ezta? Gaur egun gainea uste arkitekturan ere pandemia dela, klima aldaketa, hiri biofilikoen inguruan ere hitz egiten dela. Baina hori akaso aurrerago kontatuko diguzu, Josean. Leno esaten zenuen hiritarrak edo, beraiek parte hartzera bultzatze aldera, bertan euren postalak idatzi utzi dituztela, baina hortaz gain ere sare sozialen bitartez ere parte hartzen ari dira. Antipostalak traolaren atzean argazki pila daude orain ikusten ari garena. Eta ze parte hartze egon da, jendeak nola erantzun du honi, ze mezu iritsi zaizkizu, ze argazki mota? Erantzuna itzela izan da. Esate bateako ez genuen espero hainbesteko izango zanik. Alde batetik konbentura datorren jendea asko da pandemiakin eta jende asko ere idazten ditu, baina gero sare sozialetan ere erantzuna flipante izan da. Asko daude gauza pila eta denetatik ez nuke jakingo bizpairu hitzetan laburtzu, baina oso, jende animatu ingo nuke sare sozialetan begiratzea edo gure webgunean, bai. Instagramean oraintxe, sareetatik jarraitzen gaituzten hoi, ikus dezakete. Eta bestela ere, era polit bada bakoitzari bere hiria zer denez erakusteko. Eta ez zein teknikoa sentitzeko arkitektura baizik eta gizatasunetik abiatuta. Postalaren ezaugarriak oso erantzun pertsonala ematea behartzen zaitu. Badago alako momentu bat postala eta zuk. Eta berez oso erretxat dirudin gauza bat da, baina autore askokin gertatu izan zaigu, batek baino gehiago esaten zigula. Ekarri zazu postala eta segituan idatziko izuzio zer. Eta behin postalak ikusita gero, argazkiak ikusita gero, gehienok esaten ziguten, denbora pixkat behar dut, ez? Bakizu azkenen ezin da asko idatzi, eta badauke hori pertsonal mezu bat emateko, oso intimoa. Bultzatu egiten zaitu, bai. Eta horregaitik,
joku bat bezala planteatu genuen, argazkilari bakoitzak 30 argazki egin zituen, eta gero autore hauek 10 aukeratu zituzten. Baina gainontzekoak, hor dabil, bai sareetan eta bai institutoan, eta joku horrek badirudi funtzionatzen dula, ez? Zatik azken finen danok daukegu zeo zer esateko. Eta, horren atzetik gabiltz, halako performance gigante bat egiteko asmo honekin, eta, zorionez ere, erakusketa bukatzen denean, halako liburu txiki bat ateratzeko asmoarekin. Erakusketa honek ere badu beste ezaugarri berezi bat. 3 hiri hirian barrena, ekimenaren bitartez, hiritarrek bizikletaz ezagutu dezakete hiri bakoitza euren inguruan beste ikuspuntu eta esperientzia berri bat eraikiz. Bai, hori ere oso ondo funtzionatzen ari da, eta asteburu ezberdinetan antolatu izan ditugu bai Donostian, Bilbo eta Gasteizen, harako paseoak, bizikletan paseoak, eta hiri horietako momentu eta toki ezberdinak azaltzen dira. Gainea, multzo hauetan, talde hauetan, bakoitzak ere bere iritzia emateko aukera du, eta erantzunare oso politxa izan da, bai. Hau, edozein adineko jendea jondeite? Bai, esposizioari buruz, inguruan gauza asko montatu dira. Alde batetik paseo hauek, dan hori irikita, gero ere institutuan beste tailerrak ere montatu ditugu, adibidez umeekin, ikastolekin, familia guztiekin, eta, bakoitzak indute alako beraien ez bakarrik postalan idatzi, baizik eta bere etorkizuneko hiriaren irudiak ere marraztu, eta, materiala itzela da, berez, ez dakigu ondo zer egin, beste materialakin. Bakaso egin jendeari, eta hiri hori ez, eraiki, hori izango litzeke perfektua. Bai, egila da, irudikapen horretan, irudikapen horretarako prozesuak, tamalez oso alako, ez dakit, oso antiguak bezala dira, ez da? Pentsatu zazue azkenen, edozein plan municipal egiteko, beharrezkoak izaten direla adibidez 5 urte, baina gero gauzatzeko beste 21 urte, eta gero aldatzeko beste 20, eta ordean horrek egiten du alako inertzia terrible bat. Eta seguraski teknologiari esker, prozesu guzti hauek pixkat aberasteko aukera izan beharko genuke, bai. Gozat esan behar dugu, ari gara hemen sakon eta goxo eta gustora, baina Twitchlariak haserre dauzkagu, gure entzule eta ikusle, badakizue, streaming bitartez jaurtitzen dugula, saioa, bai Facebook, YouTube, Periscope, Twitch, ez dakit beste kanalen batean baute garen, eta idazten ari zaizkigu, eta hemen gaude, Joxa Medinarekin hain konzentratuta, ez dizuegula kasurik egin, baina hemen gaude. Jon Lizek galdetu du, ze estatu kolpe gertatu da? Gero erantzungo diogu. Vale, ondo. Markok dio, ederra, Axuri Beltzak, ederra antipostala, gaur ere post-cruisinerako aukera ederra daukagu, Arkakusok dio, kaixo, nik uste postala bidali behar genituzkela bigarren kafera postalak, eta postal originalen entzat hili kafetera bat. Begira. Venga, gauzat esango dizuegu. Berak antolatu du. Challenge accepted. Bai, ideia ona da. Oraintxe publikatuko dugu gure elbidea, eta postalak bidaltzen asaitezkete. Eta hili kafetera bat zozketatuko dugu zuen artean. Gaur ignoratzen ari zaizkigu, ez, hemen gaudela, ez da barazerik, Goiuri ez dago agintean, ez da? Goiuri beti dago agintean, Jon Liz, ez zaite okerraritu. Jon Liz, Goiuri, kaso Jon Liz horrela egunen batean edo erantzungo lukete postalen bat, gaztelera zerraten den bezala, de puño y letra, Goiuri nateñiguna, ai ama. Bai, hori ere egingo dugu, etzazue zalantzarik izan. Baina zuek hasi bidaltzen. Gero jarriko dizu hemen gure txatean elbidea, eta egin dezakezue. Baina tira, teknologia beharrienetan ondo moldatzen gara, baina poesia zaharrenean ere, eta poetikan ere oso gustora aritzen gara, eta lehen Ricardo Arregirekin egon bagara, telefonaren bestaldean dugu Iban Zaldua idazlea. Iban, arratsaldeon, ongi etorri bigarren kafera. Kaixo, arratsaldeon. Ari gara hemen, hiru hiri
erakusketa honen inguruan goitik bera gauzak aztertzen, eta ari gara aurretik atzerare argazkitik testura maitena. Argazkia postal bihurtu duten hauekin izketan. Bai, ni badaukat galdera bat, dala pixkatola metafisikoa esango nuke baino, bota nahi dizut, Iban, prest. Arkitekturari hitza jarri dizkiozu, baina nolakoa da hitzen arkitektura? Wow. Sakona jarri naiz. Hitzen arkitektura. Bueno, saiatzea, nik uste dut, imaginatzen dut beste benetako arkitektura bezala, baina 6 urte egin behar gabe gradu bat ateratzeko. Eta, bai, nik uste hor arituz, ez? Bueno, nirek, igazteak, literatura igazteak daukana konparatuta beste arte batzuekin, eta arkitektura horren barruan sortu genezak edo asko zere merkeagoa dela, ez nahi, alde batetik hori karrera ateratzea nola baita esateko, eta ero bestetik jartzea, ez, egia da, bueno, planoekin ibiltzen dira arkitektoak eta bar, baina azkenean, porlana, eta adreilua, eta harria, eta burdina, eta behar da, asko ze garistiagoa dena, eta guk paper bat edo testu prozesatzaile bat izaterekin nahikoa daukagu, eta bueno, nik uste dela aitzea eta irakurtzea. Hortik sortzen da arkitektura hori, azkenean. Ederra. Iban, lehen Ricardori irakurrerazi digu bere postala, ez dakizuk zure testua prest duzun hor? Bai, hemen daukatu, abitxatu dezuelako, lehenago. Badaki norbaitek lan ondo egin duela, ez nik, baina badaki norbaitek ondo egin duela. Galdera horren inguruan egingo dizugu, beraz, irakurtzen baduzu lehenago, lan arrastuko diguzu. Zaka irakurtzea, ez? Bai, mesedez. Bueno, honela dio. Agur, Ariane. Ondo angoian, hala espero dut. Hemen ikusten duzu igarpenak bete eta Gorbeiako glaziarra ia guztiz desegin da. Lauta da urpetuz. Baina kalkuluak zehatz egin dituzte oraingoan eta muinoa ondo abestuta geratu da birikadunentzat, morru eta guzti. Zure pozik bizi izango zinateke hemen. Ni beko auzoetan geratu naiz. Ura fresko dago, bizigarri. Adiskidek esaten didate ez tematzeko. Zuri ere askori bezala zakatzek nazka ematen dizutela. Baina nik badakit ez dela horrela. Etorriko zara egunen batean, ez da? Bisitan sikiera. Hemen itxarongo zaitut, kai ondoan. Musu, eta sinatuta Erik. Bi pertsonaia geri dira zure testuan, bueno, pertsonaia edo pertsona ez dakigu, baina Ariane eta Erik dituzu bertan. Postala ez du Iban Zalduak sinatzen beraz, ala bai? Ez Erikek sinatzen du, ipuin bada, eta hartzailea da Ariane Andresena, bizi dena Saizar Vitoria kalea 10ean Donostia berrian. Dagoena Nafarroan, 30.670 posta koden. Iban, lehen galdetu digu Ricardori eta zuriri galdetu nahi dizugu. Hitzen arkitekturari buruz galdetu dizu Maitenak, baina ez dakit planuak nola eraiki dituzuen, nola egin dituzuen. Irudi batetik testua sortzeko, ze uste dutzuek idazleok trebeagoak zaretela hitzen bitartez, hiriak eta lekuak eta irudiak sortzeko, ez? Eta hemen egonda, akaso prozesu kreatibo hortan alako aldaketa bat edo gauzen norantza aldatzeko beharra? Bueno, esan ni naiz bereziki bisuala, idazteko orduan, ez? Hau da, edo iruditzen zait, niri behintzat, ez? Hau da, beti parte bisual horrekin zalantza asko dauzkat eta arazo asko iruditzen zait, orduan, bueno, hau bai erronka bat zen niretzat, ez, alde horretatik, ez? Baina, bueno, aurkitu nuen zerbait esaten zidan historio bat burura ekartzen zidan postal bat eta ura aukeratu nuen eta bueno, entzun duzu atera dena hori da, ez?
Batera dena ederra da, eta ederra da denon artean josi duzuen hau, beraz, zuri eman zaldua, zuri ere. Eskerrik asko, bigarren kaferako tartetxo hartzeagatik, eta batez ere zorionak, 3 hiri izeneko erakusketa horren partizateagatik, eta inlan ederra egiteagatik denon artean egin duzu eta. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, izan ondo, aio. Agur. Josean, 2018an Euskadiko Arkitektura Institutua sortu zenean, eredu aitzindari bat sartu zen estatuan, adibidez, beste tradizio luzea duena beste herrialde batzuetan, ez? Frantzian, Belgikan edo Holandan. Zer suposatzen du instituto hau, etxe ondon edukitzea? Bai, ni uste zoriontzeko zer dela, zergaitik esate bateako arkitektura edo urbanismo mailan badauzkegu arkitektura eskolak edo arkitekto elkargoa, baino institutoaren ikuspuntua pixka bat popularragoa da, ezta? Eta ez da teknikoa izan da denontzako eskaini nahi den zer da. Orduan beste herrialde askotan ondo frogatutako esperientzia da, adibidez, seguraski famatuenetariko bat Rotterdamekoa izango litzateke, edo Oporton ere Casa de la Arquitectura, edo Kanadian baita badago beste zentru bat, eta beste hainbat. Orduan, hemen, etxean, hemen Donostian, hain gertu horrelako instituto bat, horrelako instituzio bat eukitzea, aukera politxa, zoriontzekoa eta erronka handia da bai. Eta topaketaren programa mardudetan biziotxu bat ere baduzu, eta egian hor nabarmentzekoa Mugak arkitektura 2 urtekoaren 3. edizioa, 2021 bateko azarorako aurreikusia dagoena, ospatuko da? Bai, hortan naikea, programa guztioarekin, dakizuenez, bienalak badu alako bi parte, alde batitik badago partaidetza alde hori, asoziazio eta erakunde ezberdinek proposatzen dituzten argitaralpen, esposizio edo konferentzi programa oso ambizioso bat, eta gero bestalde badauzke gure alako superstars programa bat, ez? Aurreko bienaletan Pritzker saridunak, hainbat Pritzker saridunak etorri dira, aurten ere asmo hori daukagu, eta baita azpimarratzekoa estatu mailan seguraski horrelako bienal kasi bakarra esango nuke badela, badaude beste bienal batzuk, baino horrelako ezaugarriekin seguraski bakarra. Badakigu apirila arte egongo dela bisitagarri, 3 hiri, ezta? Jendeak bertaratu beharra dauka Elvira Zipitria bat, zenbakira Donostian, ezta? Eta, bisita gidatuak kontatu pixka. Segundu bat, jendea Donostiara izan ere ondo kokatuko da Elvira Zipitria kalea? Ez. Kale txikia da, ederra, eta Elvira Zipitria emakume handi eta maitatua dugu saio honetan bereziki. Santa Maria Elizaren ondoan dago, hasieran komentatu dugun bezala, justu hor, tartean dagoen, ez? Bai, erakusketa esperientzia ederra da, arkitektonikoki ere, edo paseoari, ez? Jon Kazenabek referentzia egiten zion paseoari, kale hortatik barren hasten zaren momentutik, Elvira Zipitria kalea ikusten duzunetik, arkitektura erakusketaren gunera iristen zaren momentuan, erakusketak ikaragarrizko balioa du eta ederra da, eraikuntza bera ere, eraikuntza gordetzen dituen sekretuak, eta uste dut arkitektonikoki eta paisajistikoki zer ikustarazten duen ere, oso garrantzitsua dela, beraz, gure gonbitea. Eta orain bai, galdera, Joseani. Eta orain galdera, orain jendea kokatu zaigula, geografikoki. Bisita gidatuak eta jendeak, nola jarri daiteke kontaktuan, edo nola erreserba egin dezake, edo? Webgunean, informazioa dator, eta oso errez da, ara idatzita, oso errez bai edozein bisitarako erreserba egin daiteke, erreserba egin gabe ere bisita egin daiteke eta askotan ere gidatua izan daiteke. Gero beste
beste gauza gehiago eskaintzen dira, lehen komentatu degun bezala paseoak, baino baita badago zinemaldi antzeko eskaintza bat, Beka eta Lemoan deitzen diran zinemagileak 8-9 hiriei buruzko dokumental batzuk aurkezten dira, oso maila handiko dokumentalak, aurreko Veneziako bienaleak sarituak, eta hortaz aparte, institutuak halako programa potolo bat du, beste larun bat askotan ere ekitaldi asko izaten dira, lehen esan dugun bezalak, tailerrak ez bakarrik 3 hirira lotuta, baizik eta beste gai ezberdinakin. Eta, nik gonbidatuko nuke bestaldean dauden guztiei webgunean begiratzea, zatik programa oso handia da bai. Esan didate berriz ere oso tekniko jarri nizela, ez dakit esan dudanik, baina tira. Twitchelariak esan dute. Bai, ala diote. Beraiek beti arrazoia dute. Beti arrazoia dute. Erakusketa benetan interesgarria da eta poetikoa diote. Bueno, ala da, eta apirilaren 25 arte, aukera dukozue bertaratzeko. Eta, postalekin, bizikleta zuen niria ezagutu, esan bezala, homo urbanus baita proiektu horren atzean dauden mediometraje horiek ikusteko aukera ere badago, beraz, edozein gauza gustuko duzuela, ziur 3 hirin bertan aurkituko duzuela zuena. Gaur negua da Gasteizen. Zerua oskarbi da. Eta bai, negua da Gasteizen, baina eguzkia dago euskal hiriburu eta herri eta hiri guzti edo gehienetan, 15 gradu Gasteizen eta eguzkia, Donibane Garazin 18 gradu dituzte, Donostian ere eguzkitsu, 16-17 gradu, beraz gozatu bizitza, eta jarri zuen sakelekotan eguzkia zuekin duzuela, bigarren kafea, eta zoazte, 3 hiri ikustera. Arratsaleko plana egin dizuegu. Behintzat Donostiar eta Donosti inguruko entzako, ez dira garaiak muga gehiegi zeharkatzeko. Joxan Medina, mila esker. Mila esker zuei eta hurrengora arte. Eskerrik asko. Negua da Gasteizen, zerua oskarbi da barna.